Esango genuke, lehenik eta behin, datoak emateagatik, Euskal Herria Bilduk egun da berroketa bozalkatetzal lortu dituela, hogeita bat gehiago, horrendala lau urtekin konparatuta, eta mila laurion eta bi zinegotzi, egun da, masortzi gehiago, horrendala lau urtekin alderatzen balin badugu dato. Beraz gaur, mai politikoak bere nola baiteko berriro ere satisfazioa ongi neurtua, rudentea egin du datu hoien inguruan, baina berri hore argi gelditu da Euskal Herria Bildu girabazi zitu hauteskunde hauek botoetan eta Euskal Herria Bildu dela ego Euskal Herrian lehen indar municipalista. Gau elektoralean eta bigarren erreflexio bezala, mai politikoa bat egin du lehen ausnarketa egin genun arekin, mai politikoak berretxi egin du gau elektoralean eginiko lehen irakurketa, urgentzizkoa baldin bazen ere, esanez, ziklo politiko baten aldaketanen atarian gaudela, hori ez dela bapatean gertatzen, hori poliki juten dela, tendentzia sozialak normalean, nobetere, bere denbora behar dutela, agerian usteko, bai amai elektoralean, amai kulturaletan eta baloren erapenean, baina guretzat garbi dago ziklo politiko berri baten inguruan, ba, berretxi egin dela, nola ere badagala tendentzia sozial eta herritar bat ego Euskal Herrian. Ikusiko dugu tendentzia hau, konsolidatzen den, edo ez, datozen zita elektoraletan, baina konmezituta gaude askotan esan dugun bezala eta urtea daramagu esaten Euskal Herritarrek, Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian, Euskal Herria bildu defenditzen dituen balore, kompromiso, proiektu, proposamen eta printzipioekin gero eta gehiago bat egiten duela eta EH Bildu gero eta gehiago eh, baduela nola baiteko konexio herritar gero eta zabalagoa gure herriarekin.